Goizuetan asteburu berezia izan dela argi dago eta guk bertako alkateak gonbidatu nahi izan dugu. Nola dago gaur herria, nola prestatu dute omenaldia eta nor da Aimar Goizuetarrentzat. Gurekin da Unai Miranda. Kaixo Unai. Kaixo. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Unai, asteburua berezia, oso berezia izango zen herriarentzat. Bai, asteburua eta nik uste dut aurreko asteek baita ere. Izan dut dela oso berezik, denak pentsatu ze egun handi hori nola izango zen, eta egia da, bai, bereziki larun bata, egun guztitik hasita, goiz-goizatik hasita, berezia izan duzela, bai. Larun bata berezia izan zen, nola bizi izan zenuten, ze giro zegoen herriko frontoian, larun batean? Herriko frontoian, nik frontoietik kanpore esango nuke, ja hasieran goizen ere egia da, euria izun, ez da harritzeko ez da ere, goizutan euria itxera, eta bueno, kazetarik ere ikusten zian, bat edo beste bueltaka, sumatzen zerbait berezia bazela. Eta frontoien, egia esan, nahiko goizetik dena prestatzen, egia da, frontoia bai, txukundu dugula, alde neurrin. Bai, txukun dago, berri dago ez da. Konturatu gara, bai. Bai, saiatu gara aldik eta txukunan uzten, bino ez da frontoi industrial bat, eta orduan, karo, denak ere prestatzeko eta prestaketa lanak itxeko, bere denboa behartzun, guk denak ere berrik lan oitan, eta nik uste dut lan politxen dura eta sumatzen zela movimentua handia frontoian ingurun. Unai, eta nola iritsi zen azkeneko partida, Aimarren azkeneko partida herrian bertan jokatzeko abisua edo ideia edo nori bururatu zitzaion? Bururatu nik uste dut berari, bera gara esan du askotan, eta ia da guri udalari iritsi zitzaigunean galdetu intzioten, hau inaliteke, guztutan jokatu aldezak azkeneko partidua. Nik dudik angabe zen noski baiet, zergatik ez. Orduan ez duen pentsatzen, inondik inora, holoko salsak, holoko lanak, holoko dimensioa hartuko zunikan Aimarren azkeneko agurrak. Eta zuek jakintzen utenean, Aimarrek bere urtebetetze egunean, azken partida, herriko frontoian jokatu nahi zuela, urduritasun puntu bat ere bai? Ardura? Ardura bai, inkonstientzia puntu bat bai, esango nuke zergatik esan dizut, pentsatu gabe, esan genuen baietz, eta pentsatut, bi frontoi bat edo beste balioko du, eta gero konturatzen zanen, telebistatikan, eta Aimar bezalako pilotara baten agurrak konturatzen za, ze handitasun hori hartzen duen, ez? Eta, nik uste dut, hori inta gero ere, herri guzia, jarri zela buru belarri horretan, esan zigutenen ez, eskolako frontoia behar du, eskolako frontoia txukuntzera, udala buru belarri, auzolanen inda. Nik uste dut, baita izan du dela, auzolan erraldoi bat, ez askotan esaten du Euskal Herrin, auzolan etxeko itxura handia du, auzolan izan du da, bai antolatzea bera, eta bai frontoia txukuntzea, eta inbertzean beste inguruko lan guzik itxera. Eta Euskal Herri guztia geneukan kezka bat, eta da frontoian 760 pertsona sartzen zirela. Eta ea nola sartuko zenituzten, ara sartu nahi zuten guztiak ara, edo sarrerak nola banatu diren? Bai, Euskal Herri guztien segurazki jende gehiago sartu nahiko zuten, segurazki, eta 5.000ko inbaldin ba genuen denak abitxik dena 5.000 beteko zian. Bino, gu garbi ginen, hori antolatuta gero ere garbi ginen, esaten ginen, Aimarrek nahi du herrin jokatu, eta guk nahi duna da, eta nik uste dut berak eran nahi zuela, herritarrak ere partaide zuzenek izatera ez. Orduan, Aimarrek bere konpromiso bazitun, eta gu saiatu ginen, ahalik eta jende gehina sartzen batez ere bertako, herritarrak, eta hori nik uste dut lortu dugula, eta hori dela baita ere, lorpen handi bat, edo bintzat, herritarrak gehinak esango nuke gustora gelditu diala. Bai, giroa benetan, herrikoia denik ez da ukatzerik, ez da? Hortxe zendueten denak? Bai, nik uste dut egon naizun guzik, edo herrikoa zenak eta egon naizunak eotxeko aukera izan duzula. Guk entzun dugu kanpotik ere jaso dituzula dei batzuk ez da Madriletik, eta edo? Bai, egia esan, nik uste dut iragia erdi alden publiko intzenen, ez? Nola izango zen, udaletikan, esaten ziaten, deikaidia, bai aldakiu nola izango den sarreran eta ez dakiu ez zer. Ez dakiu, ez nola izango den, ez noiz izango den, ez bagainekin fetxa eta goizutan izango zela, frontoia ere ginekin nuen, eta jasi zian, deiak udalen, sarrerak lortzeko, nola izango zen, zenbaten izango zian, eta momentuz ez dugu ezer, eta da hori, lantzen joan gala, baiko enpresakin batera baitare,
eta herriko beste eragilekin. Somatzen da herritarrak denak unkituta daudela oraindik, ez? Olatua oraindik gertu dagoelako. Zuk txikitatik ezagutu zenuen pilotan, Aimar? Bai, ni bera bino zarro naiz, 7 urte gehiotut, baina, bueno, herrin denak ezagutzen ga, eta egia da, herrin pilotan, pues, ja ume guzik ibiltzen diala, ez? Oan, eta lehen hori bai. Eta gero egia da, pues, baita ere, pilotan ibilingatik gane herrin, pues, herritik kanpora da hasten dianen, pixko ja txuriz jantzita, eta pixkotan pilota eskolak iten du lan horren ondorioz ere, orduan ere Aimar hasi zenen ere sumatzen zen, ez? Eta nik ere gainera, hain xuxen, hasi zenen nire lehen guzu batekin ibiltzen zen bikoteka, eta bene, osabak esaten zian, jo, halako txapelketa, eta irabazin dute, eta bestea, eta esaten zian, jo, Aimar ematen du oso ona heldu dela, eta bat eta beste, eta, bueno, hola, ezagutza zuzena eta zea jarraipenik ez dute izan du, baina bai, beti sumatu eta beti geroan herri arteko txapelketatan, eta ikusten zenen, orduan ikusten zen, pues, bazula zerbait berexia ere, ez? Aimar eredu izan da, eredu da eta eredu izango da, eta goizu eta mapan jarri du. Zuk horrela hitz egin zenuen bere omenaldian. Bueno, atentzio deituzeak nola induken ibilbide hori. Eta induk kontrarioa arerioa errespetatuz, humiltasunetikan, eta horrek, oaindigane nik uste dit, ire ibilbide guziri, oaindigane brillu gehiago ematen dila. Orduan, horregatik gane iduitzen zeak, ire ibilbidea dela eredugarria. Izango jaiz, eredu bat pilotari eta kirolari gaztentzako. Eta baita ere, saninikek, goizuta, herri bezalare, patu dukela, jende askontzako behintzat, mapan kokatu indukela, ez? Azkenen goizutar izaera hori zabaldu duk eta hori ere eskertzekoa duk. Eta etorkizuna badu goizu, eta ez da orain ere izango dira pilotariak. Aipatuko ditugu izen batzuk, Juantxo Apesetxea, Iñaki Lujanbio, Jose Julian Salaberria, Agustin Loiarte, Jon Apesetxea, Asier Olaizola, hainbat eta hainbat dira. Zer du goizuetak? Hainbeste pilotari emateko? Ez tegit, zer duen, ez tegit. Ura izango den, kurbak izango dian, oze izango den. Egia da, pilotari azkeneko aipatu txizun horiek, azkeneko 30-40 urtetan atere dianak dira. Eta orain Iker Salaberria? Eta orain Iker Salaberria. Nik uste dut ez dakit, Euskal Herri guztin baden herrikan, hain txikikan, 30-35 urten segidan, pilotari profesionalatan beti punta-puntan pilotari bat izan dudunik. Ez dakit baden, akaso izango da, goizutak hori izan dudu, ez? Eta gainera, hori ere egia da, 80. hamarkada horretan ez pilotari banakako, baizik eta baginun gaitasuna herri bezala taldeka herri arteko txapleketak jokatzeko eta irabazteko. Orduan hori ere nik uste dut zer dun, ez dakit, erantzuna zaila da, zer horrek, galdera horrek.